Sorgin zilon ginen haietako egun batean. Martinen eskua nabaretu nuen nire geritik zintzilik. Ondoren, arnasa beroa belarri ondoan eta haren espainak nire boko azaleran ferekan. Azkenik, berea nirean eta nirea berean, bi haurekin egin genuen bakar bat. Horixe izan zen guztia. Ondoren, mutu geratu ginen. Egindako, izigarrekeria gozo ark lotxarazi gintuelarik biok, odolaren kolorea adina guritzeraino. Ez dago hitzik eta, beraz, ezin kontatuko dut nik orduan sentitu nuenik. Esan dezadan ordea, sukar handi batek harrapatuta bezala jarri nintzen arren. Konturatu egin nintzela, ego haizeak epeldu zuela supituan arratsaldea eta loiako ondartzaren ingurua jarri zela, tonbarietatik iragaiten zen eguzki gorriak argiturik, ederretan eder, zinez. Iluna barrean, handik etxera bidean gindua zela, lotxaturik eta beldurturik zegoela etortu zidan Martinek. Kezkaturik zegoela esan zidan. Ez baitzuen inoiz pentsatuko, mutil bati sekula musu emango zionik. Are gutxiago ordura arte gordeta, eta beste inori eman gabe edukitako bere lehengo musua. Eta hi mutila ez, Nikolas, gaineratu zidan, ni neu bezalako mutila araioa. Egindakoa gatik astoraturik zegoela aitortu zuen. Arratsaldean, gertatutakoa ez zela normala izan. Ulertu ezin zuen sukarraldi baten ondorioa baizik ez zela izan. Eta ikaragarria atsegin ninduen arren. Ez zela bidezkoa, ni gehiago berarekin loiara joatea. Mutilak ezin duela mutila maite, ez dela normala. Kosta ale kosta, ez genuela elkarren lagun izaten jarraitu beharri nola. Hiri hartetik, ederki kosta zitzaidan ari erantzuteko moduko hitzak topatzea. Mutikoaren urduritasunak, berarenganako nabaritzen nuen gogo hura, handitu eta arreagotu baizik ez zidan egiten. Gauzak hain argi eta garbi esan izanak, bere barneko kezka, haietan partaide egiteak beti lagun izango nuenaren alboan nengoela erakutsi zidan. Horregatik esan nion, Hendaiako lehen etxeetako argietara iritzen ginenean, beste inurri sekula esango ez niona. Martin, maitea, zaude lasai, ondo gorde beharko duzun isilpeko bat kontatuko dizut, sekretu handi bat. Bizi dauzkat memorioan gordeta Hendaiako lehurretan itxasorako zain egin nituen lehengo garai eder bezain atsegabe haiek. Atzo bertan, gertatuak balira bezala oroitzen ditut gainerat. Oso maiz gertatzen zaituri, biziago sentitzen ditutala, orduko gogoramenak jaizkoak edo atzokoak bertakoak baino. Biziagoak, askozaz, ere orduko bizipenak, urbilekoak baino. Zaharren patu ezinbesteko omen da hori, istant bat lehenagoko gertaerak ez du lekurik aurkitzen jada memorian zelaian, betetat baitako, aspaldiako, lorez eta asunez. Baina egia, ez naiz ohitzen zahar izate honetara, sutonduat zimurtzen den amona samargarriaren planta inozuak egitera. Odo lafite dabilkit oraindik zainetan. Nahiago dut goizean goizez loiako ondartzara jaizi eta hango ahiren batean eseri. Karamoaroei edo putzuan gordeta dauden izkieri bea. Etxeko supazter gozua ez da niretzakoak, aladinkoa. Haragi ostunez baino, gehiago naiz aize azkarrez egindako piztia. Erran bezala, oroitzen ditut orduko etxeak, orduko lagunak eta ezagunak. Gertaera guztiak ere bai, txakurren izenak eta gogoratzen ditut taberna eta ostatuenak kale, ondartza eta badian kulunkan egoten ziren txalupa eta ontzi guztienak. Jada ez da ezer geratzen ordea guztiaietarik. Horixe ekartzen du beti bizitzak, lapak bezala, memorian itxasirik baizik ez direla geratzen gauzak, lekuak eta lagunak. Norberaren oroimenean baizik ez dutela jadalekurik. Lehenagoko bizimodua osatzen zuten haiek beraiek. Lehengo garaie atxikirik bizi nahi izaitea, ordea, kearen gainean etzan nahi izatea bezalakoa da. Ezinezkoa, edo okerragoa, alferrikakoa. Gaztean nintzen orduan, umea aiaz.
Itsasora joateko nire asmoa irmoa izan ezik, beste ezer ez neukan garbirik nire baitan. Itsasora joateko asmoa eta Martin bihotzekoa jakina. Arnasarik gabe geratzen nintzela iruditzen zitzaidan, bere ondotik 2 pauso urruntzen nintzen bakoitzean. Airea agortzen zitzaidan berangandik alden dutako bakoitzean. Haren alboan ikasi nuen, bakarrik baino hobe duela pertsona lagundurik. Lagundurik prefosta. Ez beharren eta zorionean bietan, baita ezer nabarmenik gertatzen ez deneko bizimodua junt eta aspergarrienean ere. Laguna ona denean beti izaten dela laguna, alegia. Martinengan aurkitu nuen nik beste batzuek euren maiteengan aurkitzen dutena, baino gehiago eta. Berarekin nenbilen batean, ustegabean eta horretarako batere arazoi berezik ez zela gure amaz horroitu nintzen. Indaizu.